Nora otekoa zuk esan. Guri gustatzen egun Karlosek nola jotzen zuen bateria, guk aldiz abesti batzu bagenituen, eta orduan, ikuste genuen zerbaitetiko aukera bazegoela, ez? Orduan, kafe bat hartzeko elkartu ginen, eta kafe hartzeko zita zena ensaio batean bihurtu zen, ez? Hala jaio zen Bidertzean 1988ko uda arratsalde batean. Musika zuten hizkuntza Imanol eta Joni Ubeda eta Carlos Arantzegi Tolosarrek, eta hilabete gutxiren buruan elkarrekin sortutako 5 abesti kaleratu zituzten Maxi batean. Nik uste ulertu orduan eta orain modu beretsuan ulertuko genuela musika. Aldatu dana da gu aldatu geha eta gure bizi esperientziak asko aldatu dira, ez? 10 urte igaro dira eta tarte horretan partaide desberdinak izan ditu taldeak. Labrit izan zen eurekin garai batean, Fran Iturbek eta Jose Rasenperen akordea taldean hasi zirenetik bertan jarraitzen dute. Hasiera hartan sonidoa nahiko akustikoa zen, eta gero hurrengo diskoan edo hirugarrenean naiz akordatzen, soinua elektrifikatu egin zen, ez? Grisa diskoan. Eta azkeneko diskoetan berriro ere bide akustikora ez jo dugu. Eta, orain bien artean gaude, ez? 6 disko kaleratu ditu taldeak eta 7garrena grabatzekotan daude. Euren musikaren bilakaerak unerik onenean kokatu du boskotea, eta momentua ilazkortuko dute zuzeneko disko eta DVD batean. 10 urte egin ditugu, baina hori baino gehiago ikusten detelako taldea momentu honean dagoela, ez? Eta orain benetan ikusten detela talde bat garela, eta talde honek baduela zer esanik zuzenean. Zuzenekoan geho ikusten da taldea den bezala, lokalean musika egiten duen moduan. Eta hori interesgarria iruditzen zen. Taldearen historiako abestiak Bidertzean geratutako kantak berreskuratzen dihardute urtarrilaren 16an berriro ere zuzenean kontzertuan entzun daitezen. Helmuga bezain ederra da bidea, ez? Eta ni asko gozatzen nahi naiz ensaioetan. Oso prozesu interesgarria izaten nahi da. Batez ere kantu zaharrak, ez? Berriro ikustea eta berriro jotzea oso interesgarria. Nik uste bizi berritu inditugula kantuak. Garai hartakoa dira, baina gaur egungoak balira bezala landu ditugu. Guretzat horreko izpen bate onda disko berri baten tamainako ekoizpena. Euren herriko antzokian, Tolosako Leidorren izango dira datorren astean, zaleekin eta euren abestiekin dute zita. Bidertzeanek musikari eskaini dizkion 10 urteei egingo diote argazkia. Momentuan bizitzeko kontzertua izango da, baina betirako gordeko dute CD-DVD batean bertan gertatutakoa. Nik uste ikusgarri izango gala eta merezi izango dula jutean. Gu bostak Bidertzeanekin zer majoa egiteko gai bagaraila, ez? Eta uste dut lortuko dugula. Norbait interesatzen bada Bidertzeanen gatik, hor euki dezala ikusentzunezko bat eta hor euki dezala zuzeneko bat, ez?